Piskanei tokatza zaidana apur bat datuak edo aurkeztea. Olakoetan, joera daukagu segurazki datu pilo bat emateko, eta piskat entxalada horretan gero ideia argirik ez ditugu plazaratzen. Hortaz, orain kontrako egiten saiatuko naiz. Lehenengo, ni behintzat nahiko argi daukat ze mezu nahi dudan bota, eta hori oso, bueno, hiru ideia izango dira. Orduan datuetan ez naiz gehiegi zentratuko, eta gehiago datuak nolabait hor eukiko ditugu, eta horiek landuketu nahi badugu, baina pixkat gehiago ideia horietan edo zentratu nahiko nuke. Orduan, lehenengo, aipatu zidaten hori euskera eta araba, gazteak, lehenengo etorri zitzaian burura, izan zen, eta igual lanaren parte handi bat Gipuzkoan delako, arabaren inguruan estereotipo asko daudela, are gehiago euskararen inguruan. Eta hortaz, lehenengo ariketatxo simple bat, proposatzen dizuet, horre zuen karpetetan baukazue mapa hau, eta pixkat, 30 segundo besterik ez, arabari hor ezkerreko zutabe dauzkazuen zenbaki horiek dira herrialde bakoitzean elebakar erdalduna direnen proportzioa, 2011ko zentsuen arabera, eta arabako zenbakia zein den. Bai? Eta gero aldi berean, beste aldea, hau da, euskera elebiduna direnak eta euskaldun pasiboak, euskera ulertzen dutena nahiz eta hitz egin ere, ba, hoien kopuruak. Zuen, 30 segundutxo hori zenbakia jartzeko mapan. Errizue gero galdetuko, lasai. Hau, gaurko atzoko egunez hasi zen dinamikari omenaldia txikia. Ustez, nire ustez behintzat, arabaz dagoen pertzepzioa da, herrialde oso erdalduna dela, bueno, pixkat, ideia hori. Eta pixkat honekin, azpimarratu nahi duana da, arabaren erdia, elebakarra dela, baina beste erdiak gutxienez ulertzen duela. Eta hori, arabar guztiak kontuan hartuta. Bai? Hori, gero, sartuko gara. Eta hor da, nolabait, mapa berdina, baina arabar, edo kasunetan Euskal Herriko biztanleri guztia hartuta udalerri, eta 35 urtetik berakoak kontuan hartuta. Eta hor, araban fokoa jarrita, ba, arabazo gorria da. Eta gorri hori da, 180tik gorako euskara ulertzen dutenen proportzioa. Bai? Taz, ba, bueno, arabaz daukagun ideia edo estereotipoan nire ustez behintzat dagoena ez du bat egiten errealitatearekin, eta are gehiago nire ustez Bizkaiarekin gauza askotan nahiko pareko dago, eta segurazki Bizkaiaz eta Arabaz ditugun ideiak oso ezberdinak dira. Baina gero noski badaude ere ezberdintasunak eta pixkatu horretan sartuko gara. Hau da, 2015ean egin genuen inkesta Arabako Diputazioarentzat eta Gasteizko Udalarentzat Araban, hau da gakoetako bat. Hau da, azkeneko 30 urteetan Araba asko euskaldundu da, eta asko euskalduntzen da, une oro, bai, ez da bakarrik bilakaera horretan, baizik eta egun hezkuntza sistemak etengabe euskalduntzen ditu gure gazteak, euskalduntzen gaitu, esango du gero zergatik esaten dut horrela, eta kontua da, eguneko 25 inguruan euskaldunak baldin badira, elebidunak baldin badira Araban, gehienak horrela euskaldundu direla. 185 edo hor inguruan, ze hor, bueno, da, horiek gazteleraz errazago egiten dutena dira, elebidunen artean 185, eta hortaz, multzo nagusi batek hezkuntza sistemen bidez edo euskaltegien bidez jaso dute euskera. Eta errestasuna, nahiz eta elebidunak izan, askoz errestasun gehiago daukagu gaztelaniaz euskeraz baino. Hor, fokoa jarrita elebidun orekatuak eta euskal elebiduna direnak guztira 6% ateratzen zitzaion guri, poblazio guztia hartuta, eta horrek neurri batean
bat egiten du erabilarekin. Eta nire ustez ez da kasualitatea. 2011an soziolinguistika klusterra egindako neurketan araman 104eko erabilera ematen zuen. Eta nire ustez badago harreman hori. Hau da, errastasuna euskaraz egiteko orduan eta kaleko erabilera horren artean. Gazteen artean, fokoa jarritaia, eta pixkat lurdatako datuak eta gaiua edo erabilita, hemen ikusten dituzue, ezkerreko mapan lehen hizkuntza euskera auki dutenak, eta eskubikoan lehen hizkuntza euskera eta gaztelania auki dutenak distrituka edo, Araban. Hor, berde, Ilunez eta pixkat, kolore pixka daukaten horiek, Aramaioko zera dira, Legutio, Zigoitia, eta gero, ia ez da ikusten, baina hor, Zalduondoko herria, udalerria dago, hoie dira, nolabait, lehen hizkuntza euskera gehien jaso dutena, beste guztietan, eta Zalduondo kolore argiago bat ez dago, eta uneko 9koa da, proportzioa, hau da, hortik berak dira beste udalerri guztiak, soilik lehen hizkuntza euskera jaso dutenak. Eta hortik, gero, goratu, elebidunak 25%-eraino igotzen da Araban, hortaz, eta kasu honetan dira gazteak. Gazteen kasuan sartuko gara naiz gero, 25% hori baino gehiago do, beraz, aldea handia dago, gero ikusiko dugunez. Eta antzera gertatzen da lehen hizkuntza euskara eta gaztelania auki dutenekin. Hemendik niretzak bada beste ondorio bat, nolabait datua bajua izateaz aparte edo, badala nahiko homogeneoa dala herrialdean lehen hizkuntza euskera edo euskera eta gaztelania euki dutenenak. Gau da, ez dago desoreka nabarmen bat, zeran, leku batetik, herrialdeko leku batetik bestera. Eta Gasteizen antzerako zerbait esan daiteke, batetik badirudi gehiago, ba, bueno, mapa pixkat ezagutzen dezutenak Gasteiz, Zabalgana inguruan, Lakua, Salburua, oda, auzo berriak diren hoietan, proportzioak pixkat gehiago dira, baina hala eta guztiz ere oso eguneko txikietan ari gara. Beraz, badirudi, egon daitekela zerbait, demografikoa, edo, bueno, pixkat auzo bakoitzaren errealitate horrekin edo, baina kasu honetan bakarrik gazteetaz ari garenez, hau da, gazteen arteko proportzioetaz, bueno, nahiko antzera banatzen da Gasteiz guztian. Lehen hizkuntza euskera edo euskera eta gaztelania euki dutenak. Eta kasu honetan ere, ba hori, 110%-etik bera daude proportzio horiek. Eta gazteen artean hori, elebidunak direnak, ba, pixkat esandakoa. Hau da, Araba distritoka banatuta eta proportzioak kasu honetan 40-50%-eraino iristen da ia distrito guztietan elebidunak direnen proportzioak. Eta kasu honetan ez dakit ondorioztatu daiteken koloreien arabera nolabait mugakideak izan daitezken herrietan edo pixka gutxiago dela honek hori, baina gero egoalderaino balin bagoaz, horiek ere birri iluntzen dira, orduan ez dago erez, honik behintzat ez dute interpretazio argi bat, alako desoreka bat egon dagoenik eremu batetik bestera. Oda, nahiko homogeneoa da ere, zentzu horretan herrialdea. Eta hemen, bueno, mapa berdina, Euskaldun portzentaiarena Gasteizen ezkerrean daukazue, eta pixkat berriro ideia azpimarratzeko eskuineko mapa. Hor, hiru zutabeak dira, lehen hizkuntza euskara eduki dutenak, lehen hizkuntza euskara eta gaztelania eduki dutenak, eta luzena euskaldunena. Eta hori da pixkat berriro ere azpimarratze nahi duen ideia. Zelako saltoa dagoen, etxetik edo euskara jaso dutenen proportzio horretatik, ondoren elebidun diren proportzio horietara. Eta berriro ere, kopuru txiki batzuekin eta erdialdean igual euskaldun portzentajea pixkat berago etortzen da, beste distrito guztiekin alderatuta,
baina proportzioak oso antzekoak dira hiru adierazleetan Gasteiz guztian. Bai? Piskat erdigunean, uneko 40ra edo jaisten da apur bat zera, euskaldun kopuruarena, proportzioarena, baina orokorrean oso antzekoa da. Eta gero, beste eremu batetara edo salto eginda, eta hori, ba, lehen aipatutako inkestan atera genituen datuak, informazio komunikazio tresnen erabileran inguruan eta lehenik hori, beti gazteleraz erabiltzen diren proportzioetan edo, hor nik ondorioztatzen nuen joera bat, ez? Batetik neurtu genituen sare sozial onlineen erabilera, interneta, telebista eta irratia. Eta euskeraz edo biltzat gaztelaniaz gutxien konsumitzen edo erabiltzen zirenak irratia eta telebista dira, eta niretzat ez da kasualitatean nolabait antzinatasun gehien daukaten medioak direla batetik, eta hoietan segurazki ere euskalgintzatik ere askoz lan gehiago eta intensuagoa egin dela urteetan. Eta nolabait arabara etorrita horrek eragina eduki du ere bai hoien kontsumoan eta erabileran. Aldiz, sare sozial onlineek eta internetak eta guzti horrek batetik beste dimentsio badauka, ez? Askoz zabalagoa bereziki interneta. Sare sozialen kasuan ezberdina da, ze hor norberaren sare sozial offlineek ere eragiten dute, baina hoietan hori, euskararen gaztelania, soilik gaztelania erabiltzen dutenen proportzioa altuagoa da, baina aldiz, eta hor, pixkat, markatuta, sare sozial onlineen kasuan, soilik euskeraz erabiltzen dutenen proportzioare besteekin alderatuta altuena da. Bai? Hor badago, oi, magero igual gehiago azalduko diguto, dinamiken kontuarekin, baina hor badago hori, pues, kaleko erabilera hori eta kasu honetan gazteen gaiu bat izan da bintzat oain gutxi arte, orain zelantza gehiago dokat gazteek ze bitarteko online eta erabiltzen dituzte, baina hori. Eta gero bestea, irratiaren datuak edo ere, zera, azpimarratuta, oso argi Euskadi Gaztearen eragina ikusten delako, bai hemen egin genuenean neurketan, eta baita gero ba, beste lan batzuetan, baina hori, beti euskeraz edo euskeraz gehiago entzuten dutenak irratia, hor eragina oso argia da Euskadi Gaztearena. Orduan, nolabet, ba, bueno, hor badago norberaren gaitasunak eta norberaren aktibotasuna, baina baita ere, ba, nolabait komunitateak eskaintzen dituen tresnak eta baliabideen inguruan, ba, bueno, hausnarketa hori. Eta gero, inkesta horretan bertan, pixkat jarrerak edo balio batzuk edo neurtzen genituen, adostasun maila esaldi batzuekin, eta hortik azpimarratzea batetik, ba, bueno, adostasun oso altua zaukana, zan, oi, euskaldunen eta erdaldunen arteko respetua bultzatu behar da, eta gero beste maila batean, baina euskara ez dakitenek ere euskararen normalizazioa babestu beharko lukete. Eta gero, maila esaldi zehatzekin edo politika zehatzen inguruan, ba, bueno, adostasunak euskararen normalizazioa indartzerako edo martxan jartzerako orduan, ba, adostasun puntuak edo pixkat jetxe egiten ziren, neurriak edo eta zehatzagoak izan edo, baina pixkat ideia da oso nolabait aldeko joera badagoela, euskararen aldekoa, eta baita ere normalizazioan urratsak ematearen aldekoa. Orduan, ba, eta hor, azpimarratu dut gero, baina, bueno, azkenean nolabait gako nagusietako bat, edo esaldietan indarra hartzen zuten balioak, errespetua eta berdintasuna. Hoi, horre ateratzen ziren bi zera oso handi, bi balio nagusi edo, eta hori lotzen dugu ere bai, galdera honen emaitzarekin. Etorkizunera begira nola irudikatzen zen, nola irudikatzen den Araba eta Gasteiz, hizkuntzen oreka horretan, eta hiru laurdenak bien arteko oreka batean edo berdintasun batean irudikatzen zuten, ez? Hortaz, ba, bueno, pixkat balio hoiekin bat, ba, nik usteet errespetua eta berdintasunaren ideiak gakoak direla normalizazio horretan. Orduan, pixkat azpimarratu nahi nuen ideiak, hortik, batetik Araba azkar eta asko euskaldundu da eta euskalduntzen da, hau da, etengabe nolabait euskalduntzen ari da, eta gure gazteak eskolan sartzen direnak oraindikan ere gehienak erdaldun bakarrak dira, nolabait, bakarrik gaztelera ekartzen dute eskolara, eta hor, hasten da prozeso bat.
zentzu horretan egun gazteak direnen proportzioak edo datuak ikusita etorkizun positibo bat euki dezakegula o ekiko dugula imagina dezakegu, baina esandakoa nolabait etxetik gehiengo batek soilik gaztelania jasotzeak eragiten du lehenengo harremanak, lehenengo kuadrillak, gelako lehenengo lagunak, guzti hori gaztelaniaz eraikitzen dela, eta eren inguru guztia gaztelaniaz eraikitzen dela, eta nolabait momentuz eremun bakarra euskara jasotzen dutena, eremun nagusia hori da, eta horrela eraikitzen dituzte beraien bizitzak edo ez. Beraz, batetik gaur egun, nire ustez, ja gazte aroan daudenekin, o gaudenokin, daudenekin, erronka nolabait hori da, ez? Aipatzen nuen, 1985-eko errastasun hori elebidunen artean gaztelaniaz egiteko errastasun gehiago. Horrek sortzen du alako espiral bat, errezago egiten dugu gaztelaniaz, hortaz gehiago jotzen dugu gaztelaniara, beraz ez dugu fintzen gure euskara, ez? Gure tresna, gure gaitasunak euskaraz egiteko, eta etengabe espiral horretan gaude. Orduan, nolabait sortu behar dira egoerak, neurriak, politikak, kontzientzia, ba, pixkat konfort egoera horretatik atera, eta pixkat euskaldun elebiduna garenak edo, pixkat deserosotasun horretan, behintzat epe batez ibili, ba, pixkat ohitura horiek ba, euskarara pasatzeko. Eta, bueno, aipatutakoa, zentzu horretan ere, ba, bueno, politikak edo zerak, proiektuak abiarazteko orduan, ba, uste dut, bori, bi ideia horiek berdintasunarena eta respetuarena gakoak direla, nolabait resistentziak ez sortarazteko, eta erdaldunen artean ere, elebakarrenen artean ere bai, ba, bueno, euskara ere bidea egiteko. Eta hori da pixka bat, nire aurkezpena.